etorri ezkeo diferentzia lortu, eta karrera lotuta jongo zen, azkenengo egunon arte. 20-25 segundu horreik, ja nahikoa izango zen, lehenengo egunean, itzulia erabakitzen. Ikusi ezik, zegoen jakiterik, errepideak nolakoa ziren, igoera, jetxierak eta bar. Gaur egun bai, ez dakit Tibonesek hori ezagutuko duen ala ez, baina larun batean Indurain sarian erakutsi zuen sasoi puntua eta trebetasuna erakutzita, gaur norbaiten alde apustu egin, ikusteko moduan garen, oraingoz gauza handirik ez, alegina bai, baina ieslaririk ez daukagu. Erritmo bizian, eraso kolpe batzuk bai, baina inork ez du lortu pelotoitik alde egitea. Lehen esan duen moduan, ikuste otoin diok gogortasun gehiago behar dela. Eta hurrengo igoera Andazarrate izango da. Ander Okamikaren atzetik doazenak, Ander Gantzabal,